Aurkun honitzen bideo baten, unisex, benetan unisex dan, gizonezku dan, emakuminan. Jende asko ez da hola como tarteko kontzeptu hortan, o bateko bestik ibilirik genan, berdula derri hor, gizonezkuna, emakumina. Ba, azkenien beti ondakontu hori, baina momentu batzutan igual gehiago markatzea. Garai bateko jendio itute da horta, eta arabiek igual nik ikusteten ez unisex gehiago definitze be. Ez dakidan merkau gehiago abarkatzeko asmukin, o simplemente behaieko la gehiago ikuste be. Eta horien artien, bat nahi saltzeko orduan pixkete goera hortan jartzen hau nire ikuspegitik eta izan gustatzea batei eta bestiei. Eta, bat, hau unisex tipoa da, detalle eleganti hauke, Ez da gareztile, gogeita piku, gogeita lau euro inguru nukikoet, saltzen. Egurrezko tapa, politxe, hori bai, ipurdi esente dauke honek ere, ana bileita hori bezala, 60 mililitro di, baina gode parfum da. Eta nahi gustatzen zait. Eta emakumik ere eman debe. Igual gizonezko gutxillok. Baina ez dakit, oin gizonezko eta gazte asko intensu egin izetea bueltaute daude. Garai baten iruditzen bezala gure etxonak. Eta, hau, ez basea alde bateago bestia gehiagik juno, zerbait gozu, baina markabo egilez, ba, ez nahi oso ondo da. Fruta puntu bat, rosa zerbait bai, bueno, ingredienteak pila bat deklaratzeitu beti. Baina, usaile dauke, eta niretzako ez da kargante egile, eta zentzazio una matu. Bakizu, berbaizu, valverdedrogeria.comen ere badukezu, probatzina bazu, dendati pasau, TikTok shopen, ez bauket, bela xezartu.